ba, nik azalduko dut e, e mehatxua nola gertatu den eta gero irakurriko dut e, ba, bidali dugutena. eskutitz bat iritsi zen baztango udaletxera, e, eskutitz hori e, bueno, udalari zuzendua edo udalari, udalaren izenean erizondoko e, alkateari eta bueno, ba, e, hori ikusita ba, saraketa jarri ginen, joan den ostiralean eta elizondoko komisaldegian esalaketa jarri ginen. Orduan eh, irakurriko dut eh, ikusteko mazin izan den e, eh, jasodugun mehatxua. Orduan eh, eskutitzaren izenburua agrupazion de nazionalistas navarros jartzen du eta e, eh, erraten duena hause da. E, tras una reunión mantenida el 15 del 7 del 2013, se ha acordado lo siguiente. Se acusa a la alcaldesa del Baztán y al alcalde de Lizondo, puntos suspensivos, primero, de no cumplir la ley de banderas en el ayuntamiento del cual son los máximos responsables. Segundo, de permitir que se aprovechen las fiestas que se celebren en los pueblos del Baztán para hacer reivindicaciones políticas y colgar banderines con banderas que nada tienen en común con la comunidad foral de Navarra. En esta reunión, los responsables citados y por unanimidad han sido condenados a muerte. Para que esta condena no se lleve a efecto deberán cumplir lo siguiente. Con fecha 20 de julio de 2013 y a partir de este día la bandera española ondeará en el Ayuntamiento de Lizondo, cumpliendo la ley de banderas obligatorio en todo el territorio nacional. No lo hará la Icurriña en el mismo ni en ningún otro, tipo, ni en ningún otro lugar público. Para esta misma fecha deben estar retirados de la vía pública todos los banderines que aparecen seguidamente. bueno, ahí la ikurriña y la, la banderola Euskal Presoa que Euskal Herrera. Si no se cumplen estos dos requisitos, tenga la seguridad de que se cumplirá la condena. Eh, esta carta está fechada el 16 de julio del 2013. Garbi dago azken hilabeteotan e, EH Bilduren eta bere autetxion aurkako mehatxuak biderkatu egin direla, ministroen mehatxuak batetik, epailen mehatxuak bestetik, eta kasu honetan, nola baita esate harren, rekete berrien mehatxuak. Ilegalizazio mehatxu ez ari gara, baina ez hori bakarrik, kasu honetan baita eriotz mehatxuez ere. Zergatik eta Euskal Preso politikoen eskubiden aldeko ekimenak baimendu edo babesteagatik. Baita ikurriña bezalako Euskal Herriko simboloak defendatzeagatik ere. Gure ustez jendartean askatuta dago, hauek bezalako interferentzia, hauek bezalako ultimatum hoiekin. Presoen giza eskubideen defentsa aldarrikapen guztiz demokratikoa da. Aldarrikapen guztiz zilegia da. Baita presoen eskubide zibil eta politikoen defentsa ere. Eta alderdi guztiek defendatu beharko lituzkete. Jendarteko ordezkaritza zabal batek baten aurkako mehatxuekin bukatzeko ordua da, iraganeko dinamika hauekin bukatzeko ordua da, eta behingoz, bakearen eta elkarbizitzaren bidean dinamika hauekin bukatzeko garaia. Mehatxo haue guztiak, politikoak, judizialak, baita, kasu honetan bezala, eriotz mehatxuak ere, ez dira bildu edo EH Bilduren autetxien kontrakoak bakarrik. Aitzitik, EH Bilduk defendatzen duen ezkerreko proiektu soberanista bozkatu eta babesten duten iritar guztien aurkakoak dira. UPN, alderdi popularra eta psn dei egiten diegu, eriotz mehatxu hauek salatu eta arbuia ditzaten. Alderdi hauek, era baketsuan lan egiten duen disidentzia politiko eta soziala kriminalizatzeko adierazpen instituzionalak bereala prestatzeko joera izaten dute giza eta eskubide zibilen defentsak, ordea, bazterketarik eta salbuespenik gabekoa izan behar du. Eta ere gehiago, eskubiden defentsan ideologia eta interesen araberako diskriminazio zurrik gabekoa izan behar du. Gertakari hauek, frankismo garaiko jarrera hauek, eskuin zaharkituak joko demokratikoaren arauak onartzeko ezintasuna eta bake eskenatoki batean elkarbizitzeko ezintasuna erakusten dute. Jendarteak eskatzen duen normalizazio politikoa kosta ala kosta ekidin nahi dute. Bereien politiken inposaketa betikotu nahi dute mehatxuen bitartez eta legeak beraien guztura aplikatuz. Jendarteaeko sektore zabal batzuk bakea eta normalizazio politikoa sendotzeko ematen urratsak ematen ditugun bitartean ikusten dugu beste aldean zer dagoen beste batzuek blokeoa eta konfrontazioa bilatzen dutela dirudi. Baina lata guztiz ere, guk ez dugu gure proiektuarekiko inolako zalantzarik. Bestelako eredu politiko eta sozial bat eraiki nahi dugu, normalizazio politikoan eta Euskal Herriak bizi duen gatazka politikoaren konponbide prozesuan sakondu nahi dugu. Proiektu politiko guztiak era demokratikoan defendatuak eta konfrontatuak izan barko lukete. Eta EH Bilduko kargu instituzionalen apostua garbia da. Eta bukatzeko basatea mehatxu guztien gainetik guk gure lanean tinko jarraituko dugula eta nola ez krispazioa eta konfrontazio hori bilatu nahi duten sektore hoien eh, jarrera hauen aurretik, geuk geurean jarraituko dugula.